Txaldeon, Jesus Etxart, elako delegatua hemen Irunda urnetako ITV-en. Gaur ere, aizate tarteka, zeak ez, geldialdiak edo egiten. Bai, paro batzuek egiten, zati, ikusten dugu egoera ez dela aldatzen, eta enpresa segitzen dula iguala, ez digula deus esaten, eta hortan segitzen dugu. Zenbatero, geldialdiak egiten dituzue? Gaur egiten dugu bat, aste ezkenian egiten dugu bestia, eta geho hiliontan 26 dakagu bestia asmoa egiteko. Enpresa ez baldin badugu aldatzen, eta ez baldin badugu deitzen, eta bilerak egiteko. Zeizete aldarrikatzen zuek, zen enpresaren aurrean? Eskatzen ari geha mantentzea akordoa, dakagunula firmatua 6 hilabete eta erdi greba ingenunean, eta, pixka bat aigea eskatzen enpresa akordioi egiteko eta mantentzeko, eta ez du lagoen arte konplitzen. Ez dute konplitzen, eta nahi dugula akordioa asko kostatu zen, firmatzea, eta horregatik. Eta izate, enpresarekin biltzen, bilera egin dituzue, ez dakit nola... Bilera hola formala ez dugu egin, baina bai egia izketan hola pixka bat, eta berak ez dute aldatzen asuntua, eta ez bali madute aldatzen, guek egingo dugu, egiko dugu paro guekin. Urneta zenbat langile zaudete? Dena guztia gaude 55. Irungo eta urnetakoa kontutan hartuta. Bai. 2010an orduan sinatu zen duten konbenioa, eta orduan oinarrian ze adostu zen duten? Akordo hortan punto batzu ezien, eta binartean punto bat guentzako oso garrantzitsua ziela zen kontratazioa, inspektoria gehiago kontratatzeko, eta hori zen servizio obiogu emateko, eta ez esateko beste lista de espera dagoen bezala guan, unietan dakagu 15 eguneko lista de espera. Eta, enpresa hori ez du betetzen, eta, gainagoan, enplego gutxiago dakagu. 2010an baino langile gutxiago. Gutxiago. Orduan, hola ezin da fakturak egin, hola ezin dugu demostratu lan asko egiten dela, eta zerbitzua oso okerragoa dela. Eta enpresario nagusiak nola arrozitzen du, ez bete izana 2010an sinatutako? Hortaz ez digute deus esaten dute Irunen lana idela jaisten, eta hori gezurra da, eta horregatik, hortaz gaude. Bakar esaten digute hori, eta ez dute aklaratzen asuntua, eta... Kontuik eta ez dizkizue ematen. Eta, normala da, Gipuzkoarrak, Nafarroa jutia revisioa pasatzea, eta ze asunto kuriosua, hango ITV-a enpresa berdinekoa diela. Osea, beha bakite, hemen ez bali badute revisioa pasatzen, ez dutela klientia galtzen, zeratik Nafarroa joten dira. Kaltiogoa da, klientiantzako araño jun behar dutela.